Levanteren aurkako partiduaren ostekoak ez dira gozoak izan Jokin Aperribai presidentearentzat. Taldeak etxetik kanpo punturik lortu gabe jarraitzen du. Hala ere, Aperribairen ustez, Realak Mallorcan baino itxura hobea erakutsi zuen. Creo que hubo una mejora en el juego y en las prestaciones del partido. Reala markagailuan aurreratu zen eta bigarren zatiko erdialdera arte aurkaria mendean zuela zirudien. Baina azken 25 minutuetan Donostiarrek erraztasun gehiegi eman zieten aurkariei eta beste behin punturik gabe itzuli ziren etxera. Presidenteak dena den lasaitasuna eskatu du kazetarien aurrean. Estoy seguro que llegará un día en que ganaremos, ¿no? Entrenatzailearen lana kritikatzea ez dela bidea esan du. Hori bai, alegin berezia eskatu die entrenatzaile eta jokalariei etxetik kanpo puntuak batzen has daitezen. Aperribairen ustez, bide egokia aurkituz gero, ligan gauza hundiak egiteko gai izango da Real. Hasta donde no lo sé, pero muy lejos. Y el sábado tenemos una magnífica oportunidad. Gaur kilometroa kultura elkarteak eta Realak lankidetza hitzarmena sinatu dute. Akordioaren helburuak lagunarte eta famili giroan aisialdirako eta kirol jarduera osasuntsuetarako jarrerak sustatzea eta euskarak hezkuntzak eta kirolak islatzen dituzten baliak bultzatzea besteak beste.